FESLEGOLIK da nazioarteko hezkuntza programa bat, 6-16 urteko gazteen artean bokazio zientifiko-teknikoa bultzatzeko asmoarekin sortzen dena. Orduen, Asfabriken egitea, esan nahi dago, Mondragon Unibertsitatea zabaltzea, antolaketan Bilbora eta Bizkaira oro har. Kampus honetan batzen gara Mondragon Unibertsitateko 3 fakultate. Alde batetik humanitateak eta hezkuntza, UESI, bestetik enpresa eta enprendizaia, enpresagintza eta ingenieritza, Mondragon Euskal Politeknikoa. FESLEGOLIK urtero STEM arloen baitan, zientzia, teknologia, ingenieritza, artea eta matematikaren baitan erronka berri eta divertigarri bat proposatzen die ikasleei, parte hartuko duten ikasle guztionei, eta beti ere erronka berri horrek oinarri izaten dabe bizitza errealeko egoera bateri erantzun erreal bat eman behar horretan. Berez izen eman da 153 ikasle izango ditugu, jasoko ditugu 4 ikastetxe desberdinetako ikasleak, Bilboko udaletxetik gaztegunetako ikasleak izango dira behar gurean, eta gero talde libre bat ere etorriko da, estreskolarren talde bat. Eta horretaz aparte, espero duguna eta animatzen dituguna dira familiak ere, euren seme-alabei laguntza hori eskaintzen etortzeko. Asfabriken herri laborategi moduran nahi duguna da gure hezkuntza, ikerkuntza, berrikuntza baita gizartera zabaltzea. Asfabrikeko hiri eta herri laborategiak espazio irekia izan behar dute, alde batetik elkarlana, ikerketa, berrikuntza, talde modura, nola bultzatu egiten ditugun proiektu desberdinak, eta hori sustatzeak edo behintzat proiektu hauen bitartez esperimentatzea gazteentzako oso aberazgarria izan daiteke eta guretzat baita. Hona datozen honek izango dute alde batetik OpenGune bat. OpenGune horretan STEM zientziekin lotutako tailer desberdinak egongo dira eta bertan parte hartu ahal izango dute. Bestetik jana ere izango dute, musika girotua egongo da, pantalla guztietan prozesu guztia ikusteko aukera izango dute familiek, sarika banaketa batekin bukatuko dugu, eta espero dugu jaialdia polita eta denon gustoko izatea. Azkenean FESLEGOLIK bezalako ekitaldi bat, bolondrezei esker eta implikatu egiten den jendeari esker lortu egiten da, aurrera eramatea. Izena emateko, FESLEGOLIK Innobazken webgunean sartu daitezke eta bertatik Mondragon Unibertsitateko Asfabriko kampusean izen eman boluntario moduan eta gero gu jarriko gara haiekin kontaktuan eta bideratuko dugu zein egon hortan.